Aupa, Iera. Kaixo. Kaixo. Ongi etorri. Ara, begira ze agurra. Ze agurra egin dioten elkarri. Kaixo. Bueno, Iera, zu Aitorren logopeda zara. Nolakoa da Aitor? Aitor matiegarri bat. Azkenien da ume bat bere izeteko eri daukena eta egite da oindala momentue hori kanporatzen nahi dana eta erakusten nahi dana ze izeteko era dauken, eta da hori, gurasuk zan den bezala plaza gizon bat, da bere hortan txistosu eta graziosue, magia iti gustatzen zaiona, eta artista handi bat. Ez dauke beste deskripzide. Artista handi bat, benetan. Eta zuari zara Aitorrekin ez da lantzen komunikazio handigarria eta alternatiboa. Hori da. Azalduko diguzu ongi zer den? Pixket errez ulertzeko azkenien da sistema mota bat, ahozko hizkuntza hori ez dauken pertsonai komunikazio hori bideratzen laguntzaion erramientak die. Azkein erramienta hauek izeti daukebe modu diferentetan manipulatzi daude esateko, azkenin eskuz, begiren mugimentun bidez, eta azkenien da hori danok daukegu eskubidie hitzez adierazteko gure iritzile, gure nahiek, eta da horrek erraztei okaso hontan aukera hori ez daukenak edo errestasun hori ez daukenai bide hori irikitzaion erramientak die. Eta Aitorrek iPad bat zintzilik eramate hutsa, irudi horre berak adierazten du berak nahi duela komunikatu, ez da? Behar duela komunikatu. Hori da, behar duela. Azkenien nahi danok daukeu. Batzui lehenu etortze zaigu, beste batzui beranduo, baino berra daukeu. Lehenuo berandu adierazteko. Esateko ere, begilen mine dauket edo hemen askurie dauket. Azkenien hori baliatzeigu, hori laguntzeigu hortako. Bai, eta iPada kasu honetan oso garrantzitsua da beretzat. Gainera adinean ere gora doa eta zu diozu gerozta behar gehiago duela. Bai. Azkenien Aitor ordun da gehiago hasi, ordun da nahi gehiago dauke gauzak adierazteko eta ikasteko. Ez da bakarriken adierazi, ikasi nahi du. Kuriosidadi dauke, gero eta pazintzi gehiago dauke, ze azkenien gaur egungo gizartien dana ja nahi deu. Eta Aitorre gehiago da oina idala ikasten pazintzi hori hartu eta bere komunikadori ezagutu, behitu nun dauden, eta adierazteko nahi hori dauke eta behar hori dauke. Eta tablet horre gabe komunikazio eukiko luke, ze azkein ez da dana komunikada alternatibuek, leheno esan den, zuen lankidik esan duen bezala, gorputzen bidez, zeinuen bidez, danan bidez eiti da, baina bai egile da, Aitorren kasuen, ez da erreza jakiti bakoitzek, zeinu bakoitzek ze adierazi nahi du, orduan horrek errazteio unibertsalki danak ulertzia zer dan bere nahi. Eta zuen kasuan, etxekoen kasuan, gertukoen kasuan, elkar ezagutzen duzu, ongi ulertzen duzu elkar, baina adibidez Aitorrek denda batera joan nahiko balu, nola eskatu zerbait, hori ari zarete orain lantzen? Bai, azkenien uste danon helburu edala Aitor egunen baten autonomo izetian aspekto hortan. Azkenin badakigu danok dauzkeura gure limitazioek eta beak igual ezingo lukela bakarri gauza asko lortu, baino komunikazioe landu ezkeo autonomia hori aspekto hortan eukiko luke. Orduan komunikazio honek, komunikadore honek bai eskaintza izkio aukerak edo zeinekin adierazteko. Bai egite da ezin ezula juneo zein lekuta komunikadore batekin, ze jendie violento sentitza edo ez daki nola erabili. Hori azkenik gizartin arazure badala, baina bai egite da zuk lortze baldin maezu binkulo bat lehengo pausok emateko behintzet horrekin, aurrea dijue, eta egite da badaudela jende bat nahi duna azkein aukeri eskaini baita komunikatzeko. Almik eta Joseba, zuentzate ze helduleku ona Ierak egiten duen lana, ez da, Aitorrekin? Bai, nietako izan zen klabea. Ze autodidakta izate horretan, hainbeste fasez berdin probam nituen. Eta konfinamentu ekarri zituen gauza hon batzutatik izan zen, onlineko ikastaro horiek eta olako baten jeran izen aurkitu nuen, eta izan zen argia ikustea. Azkenean ni amanaz, ikastaroak ditu formamnaz, janaz profesionala, eta orduan jera gure bizten sartu zanean, bai, diseinu aldatu zuan, eta egia izan da, diseinu berri horrekin aurrera pausuak eman zitula, evidentemente aurreko konfigurazioa esalako
egokiena, eta hor ja ez da bukatu gure elkarlana eta gure harremana hortik jarraitu Bai, dugu. gero hor beste gauza bat, eta da hizkuntzarena, guk gailu euskeraz erabiltzen dugu, Aitorrek euskeraz komunikatzen da. Eta ez dituzu profesional asko aurkitzen, ezagutzen dituztenak sistema hauek eta gaine euskaldunak direla. Hau da, Madriko adibidez, profesional bat aurkitu dezakezu, baina claro, nola esaten diozu nola konfiguratu behar dezun euskeraz. Eta hori da euskal hiztunentzarako eta kasu honetarako oraindik familia daukagun beste oztopo bat. Eta gu, hor, Almikek esan duen bezala, hierarekin da guretzako da. Struktura guztiz kontrakoa da. Orduan, Zema lan dagoen horrere egiteko, ezta? Bai.